daukagu. Izan ere ezin dugu eta ez dugu ahaztu nahi 2009ko uztailaren 31an gertatu zena. Remiri ez zaio oraindik beste edozein biktimak bezala benetan merezi duen aitortza egin. Baina guk argi daukagu. Remi bortizkeria politikoaren biktima da. Eta hori onartzea eskatzen diegu erakunde guztiei. Baita Amasa Bilabonako udal gobernuari ere. Ezezkoan temati jarraitzen baitu oraindik. Remi etzelako bihotzekoak jota berezil. Guztio dakigu, egun hartan festagunean nolako presio poliziala eta mediatikoa bizi izan zen. Presio hark kendu zigun Remi, hil zuen Remi. Eta horregatik justizia exigitzen dugu. Ez mendekua, justizia. Erantzulek dagozkien ardurak bere gain hartzea. Gertatu zena argitzea ezinbestekoa da. Batzuk ahaztu egin nahi dutela bistakoa den arren, Remi herri ordezkari gisa ari zen lanean egun hartan. Hortaz, zer gutxiago ekitaldi hau egitarau ofizialean sartzea baino. Herrian Remirenganako maitasuna oraindik ere hain handia izateak izorratu egiten diela ematen du. Guk hala ere, zuen guztien laguntzarekin aurrera jarraituko dugu.